Gure etorri galen, nabaritzen da urduritasun bat, beste entrenamentuan edukitzen ez dena. Eta, suerteko alde batetik, oain inditun temperaturekin gaur 20 gradu eta bihar hotza eta holakoakin, katarroi gabe nago, ongi zaindute nago, eta berri jendea nola totzen den. Hirurehun kiloko bat altxatzeko, entrenamentuta pesatak 300 kilo goitu gara daude. Gerri aldetik arazoak inibili naiz, baina batzutan minbiratu goa bestetan gutxio, korputzeko ongi erantzun dit, eta harrekin, entrenamentu oso honak gendu dit, eta tartene baitxarrak. Kezka izaten da, rekorreko dunen edo plazako duen hortan, entrenamentutako onatakoa edo txarratakoa zeinateko denez, aber dena ongi ateratzen den, da horretxe zai. Gerriko arazoak inibili naiz, uda gutzi nondu naiz pesakiten, harrekin nire maitetzen da harrekin naiz ibili, baina, nola erantzungo dizun ezin dozu igandekoan espero neon, ez? Azkenen, igandekoa plazara iban aurretiken, 100 kiloko haiekin bineo egin dioten etxero jalontan, eta orduan, bakit gutxera nola iban den ere gorputze, ez? Harrekin entrenamentu diteko egunen, gero pare baten minbiratu gelditzen naiz, baina harreko egunen, ongi eroskot izin dut, ez? Orduan, mine esentitzen azte bali naiz, gaizki, ez? Behin mine puntu bat harrapazen hasen zanen, gorputze gatza egiten dut, ez? Orduan, egunen joan, mine alde gutxina sentitu, eta abertia sobion bat atetzen den, da orduan ja gero-gerokoak. Esatu, gerriko arazoak inibili naiz, 300 kiloko bat altxatzeko, kilo asko goitu behar daude pesatan, nolabait bidertu du formula, aste hasieran pesatan entrenamentu fuertekin, gero entrenamentu goik rekuperatu eta aste burun harrekin alegin egin ez. Gerrikoa erantzun dit, formula honan nentzako nik uste, eta orduan, igandeko alegin hau izango da, entrenamentu bat bezala. Nik hartu nahi dut entrenamentu bat bezala, pentsatuz gaina gutxiko urdurituko naizela. Orduan, ateatzen dena atea ongi edo gaizki, segi eta iganden alegin egin, eta asteleren berez entrenatzen hasiko naiz, ez dagoetelako beste aukeraik ez, nioen ez nago erakustalditan batea eta beste ibiltzeko modun, eta ze evoluzio egiten duen honek ikusi arte, formula honekin seitu gara leket. Hirurehuneko ongi ateatzen balin bada, zeu zer agarme gorratzen duten, da gora segitzeko alegin ebetire.